Pentsatzen dut tipi-tipitik emanuela pilota bat eskuetan, seguraski, zeren aita pilotaria zen, bi anaia handiak ere. Eta betidanik ukan dut joko horren pasioa. Zaletasuna baino gehiago pilota odolean dauka. Batik adukazu, 33 urte, trinketeetan nagusitu den izena esku euskalari gisa. Indar ikaragarria eta parerigabeko nortasuna haurtzaroan piztu zitzaiona. Itxasun bedean baginakian mutiko ajarro bat baginuela. Txipitan horretzen izoino esituetan irazi zuen final bat, oita bat hiru galtzen zuen usteut, eta partida hartu zuen bere kondu bakarrika izan ez, kasik, eta itzuli zuen partida hori. Eta egun hortan intzuena, nik ez dutxekulan ikusi. Itxasuarrak errekor bat gainditu du aurten berezkoetan buruz buruka. Frantziako txapeldun bilakatu da 7. aldikotz, Manu Martiarena edo Waltari Agusti baino hobeki egin du. Irailean, Balentria berria, Parisen, nazioen txapelketan urrezko 2 medaila irabazten ditu, buruz buruka eta binazka Frantziako taldearen kondu. Batikaren eguneroko bizian, arau bat beharrezkoa, disiplina. Vincent Bideondo bere lankidea den beste pilotari batekin itxasun, bazkaltzeko tenoreaz baliatzen da noiztenka fisikoa lantzeko. Goi mailako kilo horretan behar duzu oso kompletoa izan, behar da jakin pilotanari, baina behar da luzaz jokatu, behar da fite ibili, eta hori gu zientzat lantzen dugu fisika kasik egunero, astean zehar. Etorri gira Vincentrekin, pixka bat kurritzea, pixka bat mugimendu batzuk egitea. Pilota goi mailan egiteaz gain, elektrika eta energietan berezitua den enpresa bat kudeatzen du bestalde kanbon beste bi lankiderekin. Je me attente compte plaque et alim, fil alim. Egun, uarte garazin duten xantier baten aintzinatzeaz pundua egin behar du. Pilota bizitzeko kasik imposiblea da. Eta hala ere, ni konteniz beste zerbait ukaiteare aktivitatez. Zeren batzutan permitzen du ere bat gauzak beste ikus molde batekin ikustea, beste harreman batzuk ere, eta ez da bakarrik pilota bizian. Itxasuko semea, batitiak hemen joditu bere lehen pilotak, eta kiroluntaz maite mindu. Joaiten nintzen partiden ikustea eta banuen nire burusoko batean hori nahi dut bizi partidak, publikoaren berotasuna, momentu handien giroa. Eta familiak eragina ukanduela dudarik ez. Una 2013an filmatu ginuen partida bat, Itxasuarra, Piarres bere anaia handiaren kontra aritu zen Frantziako txapelketan eta irabazi 40 eta 18. Betidanik ukanditu du haina handiak, nahi du bi eskuak izan ditu zinez kasik berak ezkerra handia ukandu tipitik. Eta pentsatzen dut hiruan eta iktipia izanik beti irabazi nahian eta guk ez uzten. Hak emandako ere gogo bat beti borrokan hartzeko eta beti segitzeko. Momentu garantzitsuenetan edo presua handia badelaik, berak badakin baitan hoino gehiago ateratzea eta uste dut ere psikologikoki berdin indar bat gehiago baduela alde hortaik. Batitak denbora ongi kudeatzen jakin behar du. Agnez bere emaztearekin 3 haur dituzte, eta badirudi pilotari doainak jadanik transmitituak direla. Luisek 10 urte ditu eta bere aitaren urratsak naturalki segitu ditu esku-uskan arituz. Aurrekin badira mimetismo haunitz, eta bera fite pilota bat hartu du, entxeatu da, eta ikusi dugu biziki maite zuela. Behar dira gauza hainitz txapeldun bat izaiteko, baina
lehenik plazera unitz hartzen badu joko horretan gauza hona da. 10 urte eta jadanik emaitza honak, bere kategorian Frantziako txapelketaren finala irabazi baitu. Asteazken ahatsaldetan bere aitatxirekin trebatzen da Luis lagunekin. On se baisse, ces pelotes, on se baisse pour les ramasser, d'accord? Eta motivazioa ez du eskas. Behar da entrenatu eta behetzi entrenatu. Aitak, kontseiluak emaiten ditu edo? Baiz eta nire kotxak, nire kotx. Allez, chartou, chartou. Il a de bonnes dispositions, ouais, bon. Il a vu jouer à la pelote depuis tout petit, depuis quelques mois après sa naissance, il était dans les trinquets. Il assimile très vite les gestes. Et avant moi, papa aussi il jouait à la mer nue. Donc voilà, la pelote c'est dans la maison du Cassou depuis longtemps. Berezkoen zirkuituan, lehiaketetan, itxasuar pilotaria mamu beltza bilakatu da jokolari hainitzen zat. Hainitzetan partidak bururaino erematen ditu eta usu indartsu jostatu behar da bera aurka. Beraz, bakigu beti gaina hartzen duela, beraz entzatzen gira gehiago bere aintzinakoari pilotak ematen. Vincent Bideondorekin Milafrangako trinketean egun hartan, ospital eta iparen kontra, eskulari txapelketaren finalerdia irabaziko du. Beti nahi dut nire oberena eman eta pentsatzen dut beti partidan denboran. Gaur eginen dut egiten ahal dutana ehuneko ehunetan eta ikusiko dugu nola pasten dut. Kantxetako erregea, oraindik hainbat urtez ikusi behar ginuke, pilotak klaskatzen.